Kaixo, nire izena Sara Mellado da, eta, pixkat ari zarete ikusten, prestatu dudan proiektua kurtso honetarako. Proiektua da aparkalekua deitzen dena. Baina, pixkat esplikatuko dut zergatik egin duen aparkamentu hori eta zein den bere erabilera. Batez ere, pentsatu dut aparkamentu bat egitea, gelan genituen materiala pixka bat kontutan hartuta. Nik materialo sortuta daukat gelan erabiltzeko umeek lan txokoan, ikusten duzuen bezala, koloreak kolorekin jartzea bakarrik da, biko segidak egitea, kolore bateko segidak egitea, belkroarekin eta gometxekin pixka bat kontutan hartuta. Eta gustore ibiltzen dira lan txokoan honekin, eta pixka bat material honi gero berdina daukat pintzekin ibiltzeko ere, material honi lotuta hau erabiltzen duguna alfombran, kolorez berdintako kotxeak ditugu, eta beraiek egin behar dutena da kotxeak aparkatu dagokion kolorean, ezta? Baina, genituen baita ere beste kotxe batzuk, ez zirenak inoen aparkatzen, adibidez ambulantzia eta ez genuen jakiten non aparkatu, eta trenak eta ere ez genuen jakiten non aparkatu kolore asko zituztelako, eta orduan pixka bat hori pentsatuta egin dut aparkamentua. Nik usten duzuen bezala, gauza ezberdinak landu daitezke. Alde batetik gorputz geometrikoak, koloreak eta zenbakiak. Nire asmoa da, ari baldin bagara lantzen gorputz geometrikoak, bai lehenengo solairuan, bai bigarren solairuan eta bai hirugarren solairuan, gorputz geometrikoak ibiltzea. Denetan, beste froga bat egingo dugu, orain demagun berri hirugarrena tokatu da, aldatzearren, lehenengo solairua. Orduan, pixka bat orain froga egiteko, botako genuen gorputz geometrikoena, hirukia. Horrak hartuko zuen berak nahi zuen kotxea, lehenengo solairua hau denez, hirukia hemen aparkatuko zuen ambulantzia. Orduan, nik orain motzago egitearren, solairu bakoitzean gauza bat lantzea ipini dut, baina esan bezala, solairu guztietan gauza bera egongo litzateke. Orduan ikusten da, landu ditzazkegula aparkaleku honekin, zenbakiak, koloreak, edota gorputz geometrikoak. Eta, erabiliko nuken modu hau aurrea saltzeko izango litzateke kolektiban. Beste material honekin ere horrela egin izan dut, kolektiban ipini, bakoitzari aukeran eman, bakoitzak txandaka dadoak botatzeko aukera izan, eta pixkat kolektiban astebeten edo bi astetan landu eta gero, alfombrara eramango nuke kotxekin batera erabiltzeko. Eta hauxe da dena.